Primeran B2, 183, Agur mezuak. Tira, onerako izan dadila, zorionak egindako lanagatik. Plazera izan da lanerako bidaia zuekin partekatu izan autoan. Eskerrik asko. Asko tristatu gaitu programa bukatzen dela jakin izanak. Ez dugu ulertzen zergatik. Gure egunerokotasunean sartuta zaudete, eta gosaria eta lehenengo ordua gure etxean zuen programa zegotea gehien gustatzen zaiguna da. Asko botako zaitugu faltan. Bilagonatik ainaiz. Osea, jakin dut Maiteren azken eguna dela eta zesan ba. Eskerrak eman, eta esan azkeneko 7 urteotan oso gustora egon garela zuen zuten, eta espero dudala urrengo etapan ere ondo joatea. Bilboko euskaltzale emakume eta langilea izanik, eskerrak ematea besterik ez dut. Ia egunero nere goizak jazteagatik. Jantzi zentzunez, irizpidez, alaitasunez, normaltasunez, kafeak irtetean egiten duen soinua bezain lasaigarria eta osagarria izan da zure ahotsa entzun izana, eta presentzia somatu izana, ez da? Eskerrik asko, emandako guztiagatik. Kaixo, egunon. Maiteri eta bere lankide guztiei. Eskerrik asko horregoteagatik eta falta botako zaituzte dala. Mila esker. Maite, eskerrik asko goizietan eman didazun konpainiagatik. Zure hitz jario gozoa, garbia, alaia, moderatzaile bikaina, benetan. Ziur nago, zure bide berrian zuen zuten jarraitzea atsegina izango dela.